Orduan, beste gunean utzi genuen hemen, ezta? Ingo duguna da edit from active, y ezta. Orduan, a ver. Ez da piztuta. Vale. Bueno, markatuko genituen beste gunean, etxulupik importantenak. Jarraituko dut, simaz eta grabatuko zelan egiten duan nik, horrela ber lagungarria bazaizuen. Vale, orduan. Ez da pizten? Hora egin piztuko da. Kugonaz lotzen hauek. Vale, ze da importante hemen. Hemen, sudurpean daukagu parte hau, ez dakit zelan deitzen den barrurantza doana. Orduan, hemen oso importante markatzea marratxu hau. Bai? Eta hasiko gara, ja egokitzen hobeto hemen ditugun korteak, ez? Bai. Orduan, sudurran, hemen, egingo markatuko dute sudurzuloa. Eta hemen, gauza bat egin dezakezuena da joatea barrurantza. Hau da, hemen eukitzea olako marra bat doana hemendik buelta emoten, bai? Horra buelta emoten, eta barrurantza. Honek komplikatzen daudana pizkatxu bat. Vale? Eta hau ja hasiko gara, beste honekin batzen. Kontuz hemen. Gotetsu bat gehiago hemen. Zaiatuko naz polo hau geratzea oso behan. Vale? Eta hemen, pues nada, jarretzeo sarratzen hau. Vale, hau honekin. Hau, hemen behar dugu beste mosketa bat. Hau honekin, eta hau honekin. Vale. Orain bada momentua hasteko sartzean, detaile hasteko sartzen, hemen sudurran, beste mosketa bat sartuko hemen, eta beste mosketa hemen dik. Eta gauza bat egin dezakedan orain da erlajatzea. Erlajatzea pizkatxuak, eta jartzen dau gutxi gora bera sudurraren forma. Bai? Gutxi gora bera hartu dau sudurraren forma. Vale? Jarraituko dugu hau batzen hemendikan. Helduko da momentu bat non joango da super astiro. Vale? Jolastu relax eta tweakrekin. Vale? Sudurzula, ya está, daukagu egin da gutxi gora bera, bestea ja maituko dugu, igual egin dezakegu itxi gutxi pizkatxoa, baina gero itxiko dugu ja itxiko dugu gero kanpoan. Kontuz relaxekin, batzutan zela baloia. Bale, orduan. Hemen, hau saiatuko gara ateratzen alik eta atze. Bale. Hau ere. Baina helduko da momentu bat, non batu behar da
nasolabialetik datorren marka honekin. Vale? Vale, hemen beharko dugu mosketak. Vale, dago hartzen. Hemen beharko dugu mosketak ere. Vale, pare bat sartuko ditut. Eta relax. Tuirekin ekarriko eta pizkatxo eta atzerago, a ber, lortzen dudan hau edatzea ondo. Vale. Hau dia eta atzerago, igual. Vale. Vale, hemen daukagu polo bat, vale. Hau hasiko naiz ja batzen goikoarekin. Etzun non dago, hau honekin. Honekin, hostia. Ai, hemen dokatzo zera raro. Erabiliko dugu tuik eta relax, pilo bat. Vale. Hemen karratuak oso handia txikiak dira, hemen ezain txikiak. Bueno, sartuko dugunez detaile gehiago. Olantxe. Eta olantxe. Eta gogoratu, behan sartzen badot, goian ere bai. Orduan, bat bi, hau doa honekin, hau doa honekin. Hau honekin, hau honekin, hau honekin, hau honekin, hau honekin, más o menos. Ondo sakaban ditu puntuak. Importanteena da ertza eukitzea beharrezkoa dan forma. Eta gero bestean, relax. Vale. Seguimos. Vamos. Hemen behar dugu mosketa bat. Bi. Hemen dikona. Hemen dikona. Hemen dikona. Parte honetan. Markatzeko hemen. Koko txabeto. Horrela. Hemen eso zera raro dago, a ver. Hortxe. Bai. Hauan ere, importante kointzidentzia goikoak eta bekoak.
Orduan, netsup bat hemen, beste bat hemen, eta besteak erdi ondo. Relax. Quick. Relax. Bai. Bueno, badakagu zati bat egin da. Nik orain ateratzen banaz hemendik eta ikusten baut hau. A ber, zelan geratzen ari dan. Batzuta egiten dut hori, ateratzen naz, begiratzen dut, ebaluatzen dut. Bai, jarri aldiogu mirror bat ikustearren, hartu hauek, erdikoa. Erdira, gogoratu daukadala clipping. Hortze. Eta hau, sartzen badiote generate subdivision ikus dezaket, ez? Gutxi gora bera, ondo badoan, suabe geratzen ari badan, vale? Venga, kenduko subdivision ez da bere, kenduko diot mirror, zabatze dut, beste izen batekin, por cierto. Eta aurrera, ez? Orain edit active eta jarraitzen. Vale, belarria igual, ez? Ba, belarrian egingo dugu polipen, markatuko dugu. Lehenago esan genituen ezaugarri importantenak, dala C hau, eta Y-koa, ez? Vale. Markatuko dugu ere bai. Vale. Vale, hemen markatu beharko dugu hau. Bueno, hau ez dakit zelan markatu. Igual ez da ideia txarra, belarria egitea aparte. Osea, hartuko hau, esango diot, separate bat egiteko, ilus parts hartzen doaz bi hauek, belarrianak, Ctrl J bat egin. Hiru dira, bueno. Ctrl J bat, eta orain egingo dana da jarraitzea hemendikan. Ze pisatzen dago gitxiago pieza honek. Hora, jarraitzen dut bakarri pieza honekin, eta gero ja, mierda. Eta gero ja batuko dut. Hartu beharko dut hau. Edit active. Eta jarritzen dut hemendik eta harina jongo da. Gero ja batuko ditut azkenean. Vale, hemen hau batzeko. Aran bat egin behar dau berantza, así que holako zozer, eta holantxe, bai? Hemen holantxe. Behin heltzen dela ona, hau bihurtu esakegu holantxe. Hemen gauza berbera. Parte hau markatzeko ondo horrela. Baina behin heltzen garela ona, pues egin dezakegu, pues igual hemen holako zozer. Eta horrela batzen dira bi marra baten. Vale. Honekin egin behar dugu barrurantza. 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 Honekin egin behar dugu barrurantza.
Eta hemen, bueno, hemen zulo bat egongo zen, pero vamos a pasar en moto. Hau batuko dugu horrela, hemen igual egin dezakegu edge loop bat. Eta batzen dugu hau honekin. Hau honekin incluso. Ai, mierda. Es que nengo mosketa hau. Vale. Edge loop bat, hemendik. Bai? Gogoetan izan zenuen berda nola nola ditzen modelo hori forma marketako? Zein redondel? Lan, ella berdean eta zidurran egin duzuna. Bai, edge loopak. Oso importanteak dira, gero deformatuko ondo. Bai, baina gogoetan egin dutzagu? Nik egingo nioke horrela. Bai. Vale. Azten da pintartzen. Horrela ondo. Así, pero sí. No tiene la mitad prima. Polo hau oso itxusia da, pero bueno, esto es lo que hay. Ez dakit beste moduren bat. Claro, egin detektatu behar dituzue, zeintzu parteak daude arraro. Eta ze hostia egin dezakezu. Aldatzen. Vale, ingo dugu trukita hori ateratzea, isolatzea.
Seitzmuz, eta sartzen diogu hemen subdivision bat eta ikusten dugu, funtzionazten badauen edo ez, bai? Gutxi gora dira. Sí. Vale. Hemen oso beharrezkoa dugu, buelta bat ematea. Hemen betik, belarria, bueno, oso beharrezkoa, geratzen da beto. Buelta bat ematea badu hemen betik. Ertz guztitik. Horein ez eskatu subdivizio kontuagaz, gero ikusiko dugu ez eskatzen dauen. Buelta osoa. Eta alba dugu honekin batu, pues hobeto. Bai? Olako buelta oso bat, bai? Eta haren buelta hau zelan hostia batu daukagunarekin. Hasiko da horrela. Hemen hau ireki behar dugu horrela. Hau jarraitzeko honekin. Hau jarraitzeko honekin. Bai. Hemen niri gustatzen zait buelta bat ematea eraztun bategaz belarriari horrela, horrela, bai, batzutan geratzen da kurioso. Batzutan relaz bat pasatzerekin ja gauzak hobeto ikusten dira. Bai, horrelako forma bat lortu behar dugu horatzean. Oga doa, ez? Orduan, hau orain horrela.
Wiparekin batu beharko dugu hau. Sartzen bat mosketa bat hemen segertatzen da. Buelta soa ematen dagoela kontuz. Azkenan dago mosketa bat, eta hau doa beraino. Honan, hau borratuko dut. Horain mosketa sartzerakoan, buelta osoa ez emateko. Bai, eta gero soluzionatuko dugu atzetik. Vale. Oso ondo. Bideo jarri beharko duzu a por 25. Vale, polo hau da bastante itxusia. Orduan, eskutatzeko barra bat hemendik botata eta beste bat hemendik botata.
Eta hemen kagadon, porque ez daukagu batzeko. Impar geratu zaigu. Orduan zehingo dugu hemen, pues mosketa bat burura. Horrela. Vale, badago gutxi gora bera. Gogoratu ez dala bideojokorako, da animazioarako, ez deko zertan izan behar poligono gitz. Vale. Nahi parte hau. Bueno, ez da batere polita, orduan borratu. Ahí da. Vale, ikus dezagun gure belarria zelan geratu da. Vale, jartzen badigu Vision Surface, funtzionatu beharko dute ondo. Más o menos ondo funtzionatzen dago belarria, orduan, bueno, hau badaukagu. Gure badugu orain, batu ditzazkegu biak, Ctrl J bategaz. Etorri osta berea Redobo Flow Didactive. Eta batuko dugu hau. Orduan, politen hartuta. Hau honekin doa. Hau ebia batera. Vale, demaguna honekin doala. Eta hemen hasi bargara ja. Gauzak batzen. Eta bastante astiro joten ari da. Oso estilo doa, Vale, begian, bueno, hau segitzen dut jarritzen dugu batzen, sin bat. Esteko mistik handirik. Ego bai doala oso estilo. Igual kenduko dugu belarri garen, ditugu belarriaren parteak eta
P-Selection. Horraz pelota harina joatea. Ai, coño. Vale. Ez da superaren ere, Logetu. Egingo ditu karratu luzeak lehenengo. Hemen. Fijatzen bazarete nik hemen ja markatu parte hau ezberdina dela. Bai, hemen, marka hau. Orduan egingo duguna hemen izango da, hau, gorantza doanean. Hemen egingo dugu horrela atxerantza. Holako etxut bat, bale? Eta hartuko temporala. Bai? Beharko dituzu etxut gehiago, adibidez bat doan hemen begi ertzera ondo doa. Eta beste bat hemen sartzen bat goian gogoratu sartuko doala beste bat. Bi sartu ditu? Vale. Ikot bat hemen, eta behin beste bat hori. Hemen ikona. Bai, oso importantea etxlup hau, markatu duguna horrela. Relax. Eta hemen behar ditugu etxlupak begian, abloke. Baitugu batzuk hemen. Hauek erlajatzerakoan kontuz, ez apaltzea bat bestearekin. Es un poco movida. Gero hau hobetuko dugu zeragaz, tuikinarekin, bale? Tuikinarekin, bueno, tuikin hau gure oso egin lehenengo, baina nahi dut beko parpadoa, beko betasala berago heltzea, bai, etxulupa hau. Bai, hortxe gutxiko da bera. Gero animatzeko importantea da. Bai, eta hemen mosketak daude justitas, hemen, parte honetan, eta hemen. Gero bekainak eta animatzeko bestela movida. Vale? Jazten gara detaila izaten. Erdiko egingo dugu. Ba, ikus dezagun zelan geratzen ari dan. Eta hauek batuta gauzen. Generate dizun zurkoira, Ez, hemen nik daude gauza batu barik. Hauek. Hasten da pinta ona hartzen,
azkenean behar duguna da olako wireframe bat, bale? Baina faltatzen direz hainbat gauza, baina olako wireframe bat bilatzen dugu. Antifaza, bale, a ber, zelan markatuko dugun hau. Antifaza da hemendik, bai? Antifaz. Begi bakoitzaren edge lupa horrela. A ber, horrela. Bai? Nasolabiala, kasu honetan hemendik. Ahoaren edge lupa dagoela hemen. Bai? Gero sudurrak badeko bere edge lupa ere, a ber, hortxe. Eta horrela, pues, markatze ditugu elementu dara. Eta fijatzen bazarete, retopo iterakoan gauzak lehuntzen dira. Eta hori da ni bilatzen dudana. Ez zait inporta izatea pixkat toskoa proportzionak ondo badau, eskulpidua, ze gero hemen lehunduko ditut gauzak. Eta gero nahi badot, zorroztapenak edo lortu, hartuko ditut hauek elementuak adibidez, eta ingo doble G, por ejemplo, se me ocurre, karriko dagoena, eta betxuzelan orain sudurra zorrotza ikusten dago, ez? Gero horrelako ajusteak egin ditzazket. No me voy a casar con el sculpt. Vale? Orduan, venga, horrengo gunean jarraituko dugu.